Gracias.
Jokoa esaten dugu zer gertatzen ari den, ez? Entzuten da? Bai. Kaixo, eguerdion, Iruña, Iruña herria, Nafarroa, Euskal Herri osoa. Bueno, ikusten duzuenez hemen Iruñeko sarreran gaude. Udaltzaingoak deitu du autobusa, Azte-Oirreko autobusa. Dirudienez eskatu diete estali behar dutela Azte-Oir zera, anagrama. Hari dira, dirudienez joan dira prezintaren bila, hori estali abizateko. Eta hola, suposatzen da Iruñan sartzeko baimena izango dutela. Euren ideia da parlamentura joateko idazki bat sartzeko parlamentuan. Ez dakigu zer edukinarekin, badakigu Iruñeko parlamentuan, Nafarroako parlamentuan Iruñan jende andana bildu egin dela, poliziak ez die usten zera talde handietan edo sakabanatu ditu talde txikietan, baina ikusten duzuenez hemen ere bueno, jende pila bat elkartu da gaur arte urrekoei guren zera kesa edo zera eskaintzeko, ez, edo adierazteko. Komunikabide asko ere badira, lehen ikusi duzue, ikusi baldin baduzue lehen egin dugun zuzenekoa Zugastiko peajean bildu egin dira Azte-Oirrekoek prentzarekin, eta han ere jende andana bildu egin da, eta han poliziak azkenean jendeak, bueno, estopatu egin du autobusaren irteera, eta azkenean Guardia Zibilak jendea sakabanatu egin du, badakigu pertsona batzuk identifikatu egin dituela, eta bariteke isunak jasotzea. Esan bezala, orain, hemen, horrezain erazen egiten duen autobus honek, baina Iruñeko udaltzaingoak ez die usten sartzen irian orain momentuan dagoen bezala, eta baliteke autobusa ere Iruñetik ibiltzea oztopatzea, hori ez dakigu, ikusiko dugu zer gertatuko den, baina esan dakoa hemendik gutxira Azte-Oirreko ordezkari batzuk Nafarroako parlamentura joateko asmoa dute, eta han badago jende asko haien zain nolabait protesta egiteko, transferikoa den autobus honi protesta egiteko. Zuzeneko arraro bat egiten. Bai, baina penagarria gertatu dena. Eta bueno, ez dugu lertzen nola sinatzen ditugu egun batean eta bestean. Deklarazioak beti, Nafarroa hola libro de mozo, zer. Bai parlamentua, bai udaletzetan. Eta delegazioak usten die, eta bizea, okuruzo, eta bestua, poliziak, eta hori ez dugu lertzen. Nola sinatzen ditugu lako deklarazioak, hori. Eta hemen daude, azkenean bai leloarekin edo lelo gabe, azkenean badakigu zer den eta zer esan nahi duen. Ez dugu lartzen, delegazioak sostengoan baten diete fasista batzuei. Eta, bueno... Beraiek egazaten dute adierazpen askatasuna, gora adierazpen askatasuna bera, baina beraiek eskatzen dute askatasuna adierazpena, baina beraiek ez dute onartzen adierazpena, oso arraro gara hori, eh? Esatea ez ez dutela anistasuna gure lelua gara da, Nafarroa anitza da. Beraiek ez dute praktika jartzen hori, azkenean beraiek horren aurka, oso arraro gara, oso kontra esan garrien da, eh? Zergatik uste duzu, ikusau transfoboa dut? Transfoboa?
agua eleloa ukatzen duelako justo hori, ez? Ba, badira neskak ezakildunak eta betia burbatuna. Ukatzen dutelako hori eta horren aurka egin. Eta ba, oza, badakigu LGTB zenoketa kolektiboak zenolako diskriminazio historikoa jasan izan dugun, eta bueno, ba, hori horrekin jarraitzea, pues, nazkagarria da eta jasan ezina da, eta horren aurka egin. Luis Arriz Euskal Herriak egindako kanpaina oso potentea izan zen, eta nola bai gindik zuen bueno, da, ez da baira bat, ez, egiteke izkutu bati argia jarri zen. Bai, egia da, azkenean hau da, Krisalisek bai, egindako kanpainaren ondorio bat. Eta horrekin batera, ba, bere kanpaina hau jarraitzen du bizirik, hori da, oberena. Ze, bueno, azkenean berei kriston arrakastan baten ari dugu ere den artean ere, baina, bueno, da, ez dago azkenean, bueno, ezin da ekiditu, ez? Hau, ba, duen bagaren, zerrako erantzunak ematen ditugun, eta hori, eta hola zen, gero esan, da, parlamentu, hartu, hartu. Horrela, horrela bidaz izanekoa. Ez da autobus, dago autobusa hemen gelditu bat. Orduan, haizu, baina ze gertatu da foralekin. Ez dagoela, esarti date, ez dagoela, permisurik eta ari dela... Bai, ba, kanpoan bildu dala jendea, jende asko dago. Ez? Vale. Ba, bueno, gozari noitxe jongo gara, ara. Vale, vale, vale. ¡Pocos para tanto presupuesto! ¡Marilla de Dios! Sí, igual no llega. ¡Va rápido, Dardo! ¡Plástico a la papelera, eh! ¡Aquí reciclamos! Sí, esto es una farra. ¿Qué reciclaje? Bueno, eso, mejor, llevaros vuestra mierda. Dijera tu perfil bueno. Ah, bueno, bueno, que baja el otro. Pero tenía que poner él. ¡Cámara! ¡Hacia oír! ¡Cámara! ¡Hacia oír! ¡Cámara! ¡Hacia oír! ¡Sutres! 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 ¡Hacia oír! ¡Cámara! ¡Hacia oír! ¡Cámara! ¡Hacia oír! ¡Cámara! A ver si te cae. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Es arete! ¡Ongi etorriak! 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 ¡Es arete! ¡Ongi
Etorria. Estarete ongi etorria. Estarete ongi etorria. Eso se os va a volar, ¿eh? Eso se os va a volar. Ongi etorria. Estarete ongi etorria. Pídeles la ITV, que no la han pasado, me han dicho. Lleva las ruedas hinchadas. Perfecto, muy bien. Ahí. Yes, yes, yes.
Bueno, ba, ikusten ari zaretzen ez, whatsapp.info zuzenean jarretzen dugu, ez tali dute, zeoirreko logoa eta beraien ezera, beraien logoa, eta esan bezala orain zaretuko dira Iruñaruntz platek. Hemen jende asko dago eta superatzen dugu lehen egertatu den bezala, orain ere zaretuko direla autobusaren ibilbidea oso bat jarraitu haotxan zuzenean, eta gero parlamentura, parlamenturuntz irungo gara. Hombre, mira, ahora sí que te veo. Sí, ¿qué tal? ¿Nos has hablado?
inflado. Ay, Sergio. Y la vara tiene que ser lo más encantado. Thank you.